Mondragon Linguak nire lanerako hizkuntz baliabiderik onenak ematen dizkit. Eta gainera nire ordutegietara moldatu egiten da primera. Horrek guztiak nire irakaspenak antolatu ahal izateko malgutasun osoa ematen dit. Ontxe bertan, LinguaMail bat iritzi berri zait ordenagailura, ariketa, bideo eta animazio erakargarriekin ingelesa modu divertigarrian ikasteko. Holan, ia ezinezkoa da hizkuntza bat esikastea. Hizkuntzen ikasprozesuetan, Mondragon Linguak malgutasun handia eskaintzen dizu. Interneten bidez urrutiko trebakuntza bermatzen dugu, eta gure ikasleentzat intranet berezia dugu, mediateka, azterketa ofizial, ariketa osagarri eta antzeko informazioarekin. Online komunitatea, foroa eta txatarekin, hasierako testa edo internet bidezko klaseen erreserbak dira, neurrira egokitutako hezkuntzak eskaintzen dituen beste aukera batzuk. Now, the aim of this meeting is to decide on